Kaixo haingegu. Kaixo, eguerdion. Zemuz. Ondo, pixka bat itota, bizikletaz etorri naiz, pedaleai jota fuego eta itota, ondo, oso ondo. Haingegu maio sexologoa zaitugu Bilbon ikasi zenuen okogezuanago doktoradutza egin zenuen, baina zergatik sexologia. Bueno, egia esan, sexologia ikasi nuen Bilbon eta Madrilen ere bai. Eta baina ikasketak egin ditut ere, lizentziatura eta doktoradutza informatikan. Beraz, sexologian formatuta eta informatikan ere formatuta. Sexologia zergatik apasionatzen nagoelako. Izugarri gustatzen zaidalako, orain dela urte asko hasi nintzanean, ezakit, 20 urte inguru egin nuen lehenengo ikastaro bat sexualitateari buruz, sexologiari buruz, izugarri gustatu zitzaidan. Eta gustatu zitzaidan batez ere niri pertsonalki apelatzen zialako, ez zan hainbeste gai teoriko bat baizik eta ni zer, sexua, sexualitatea, maitasuna, erotika, eta hor ikasi nituen ikasten hasi nintzen gauzak, barneak asko mugiarazi zizkiaten, eta erabaki nuen nahi nuela hortan sakondu eta jarraitu ikertzen, eta gaur arte. Nola ulertu beharko genuke gizarteak sexologia? Kuriosoa da, gaur egun sexologia gizarte honetan ez dago apenas baloratuta, ez dago unibertsitatean, ez dago karrera bat, sexologiako karrera, eta hori izango litzateke nire ustez, sexologiak leku bat eukitzeko gizarte honetan, adierazle bat izango zen, unibertsitatean karrera bat egin izatea. Gaur egun da asignatura bat psikologian emandan dana, edo bestela graduondoko masterrak edo. Orduan, nire ustez pena da, sexologiak ikertzen du, aztertzen du, hausnartzen du, gizakien artean sexuatuak izateagatik, gizon eta emakumeak izateagatik, eta gizon eta emakume izate horren inguruan mugitzen den guztia. Eta nire ustez hain da polita hori? Oiza polita, nire egin nahi nuen, egon naiz urte askotan psikologia egin nahian, eta gero sexologian espezializatzeko, baina beste bide bat hartu dut, pandemia dela eta baina hori ez dut baztertzen etokizun bateako. Asko apasionatzen dira zerbait da, eta irakurri ditut sexualitate liburuak eta bai. Apasionantea da, nire ustez apasionantea. Apasionantea eta gainera gure bizitza guztiz errotzen duen zerbait. Sexologoa zera enean egingo ditut galdera solte batzu eta ea zer erantzuten didazu batzu dira asmatzeko edo atera nahi duzu moduan. Egia zaiak, Zer da plazera? Plazera da gustora sentiarazten gaituena. Eta niri gustatuko litzake matizatzea, nik nahiagut plazera minuskulekin idatzita, maiuskularekin baino batzutan plazera maiuskulekin bezala jartzea eta leku jakin bat izango balitz bezala plazera. Nik nahiagut plazera minuskulaz eta nahi baduzu ere pluralean plazerak. Eta horrean gustora sentiarazten gaituena. Eta nik hortan bereziki baloratzen ditut bizitzaren plazer txikiak. Une oroko plazer txikiak. Edozein momentuan gustora sentiarazten nahuena. Eta hor, beste ñabardura bat ere jarriko jot, askotan hitz egiten dugu, esaten dugu, plazera eduki. Nik eduki aldut plazera eduki dut.
Eta nik eduki baino nik uste dut plazera izan aditzarekin politago jokatzen dela, eta ez izan edukiren adiera duenean, baizik eta izanena ni naiz plazera. Azken finean plazera da ni gustora sentitzia. Eta zentzu horretan ni naiz plazera eta hor gonbidapena denok gure barnean dagoenez plazerari bide emateko eta goxoago bizitzeko gonbitea. Nirekiko buruzka eguneko, hau nire paja mentala da, osea, plazera entzuten dugun bakoitzean sarritan etortzen zaigu sexua burura. Zergatik. Bai, eta begira, nik hemen ere, nik nabardura asko aterako ditu. Altega lasan. Bai, karo, niretzat sexua ez da larrua jotzea. Niretzat sexua da gizon eta emakume izatearen inguruko kontuak, bale? Eta hemen nik uste badagoela ere beste desbiderapen bat sexuari buruz hitz egiten dugunean beti larru jotzeari buruz hitz egiten dugu. Eta horrek mugatu egiten ditu nire ustez gure pentsatzeko aukerak eta gure bizitzeko aukerak. Orduan, niretzat sexua izanik gizon eta emakume izatearen ideia eta gizon eta emakume, gizon emakume izaten goazen horretan eta sortzen diren interakzioak eta ez izanik larru jotzea, karo, zu galdetu jazu, plazera pentsatzen dugunean, sexuan pentsatzen dugu, bale? Eta nik esate, sexuan pentsatu baino, pentsatzen duguna da larru jotzean edo genitalekin egiten diren gauza bietan. Eta niretzat hau ere, da beste desbiderapen bat, hitz joko bat egingo dut, joditu egiten diguna. Ze pentsatzen baldin badugu plazera, joditzea bezala, jodien da esango luken batek larru jotzea, orduan gertatzen zaiguna da, adibidez, maitalen jolasean jartzen garenean, plazerera baino larrua jotzera goazela. Dagoeneko inposatuta dagoen eredu bat, marko bat, egiteko modu bat, eta horrek nik uste hainbatetan edo askotan plazeretik urrundu egiten gaituela. Ze plazera baldin bada ni gustora sentitzea, ni goxo egotea, gidoi bat baldin badago idatzita, eta nik gidoi hori aktuatu behar baldin badu, eta gauza baldin bada genitalekin egin behar duguna, eta genitalekin egin behar duguna, sarketa, eta agian hori ez da ni momentu honetan goxoen egoteko nik nahi duana eta plazerretik urruntzen du. Edo zen arrazoiagatik, eta nik ezin baldin badut sakila tente ez zaidalako jartzen, edo ez zaidalako gustatzen larru jotzearen sensazioa, baina plazera horregatik esaten nik, plazera maiuskulas jartzen danean, badirudi hori dala, plazera maiuskulas, larru jotzea, orgasmo simultaneoa, eta horrera joan behar da. Eta nik uste horrek nire oraingo plazeretik urrundu egiten nagoela. Larrua jodaiteke hemen bestelako bat. Larrua jodaiteke zakia tente jarri gabe. Claro, baina hemen daukagu hitzen eta inposaketen gaiztakeria. Larrua jotzea zer da, aur txikiek hitz egiten dutenean egiten dute horrela, bale? Orduan, hori da zakiltentea aluan sartzea edo uzkian sartzea, eta zakila tentez baldin bada jartzen, ni larrua jo aldut, segun zer ulertzen du larrua jotzearekin. Euskerazko adiera polita da, larrua jo, eta larrua jo, larru osoa jo aldugu eta gure gorputz osoa larrua du. Nik argi daukadana da, zakila tente eduki gabe, plazerean bizi ahal naizela oso. Eta honekin dago arazo bat edo zein modutan, da gizarte honetan gizonak hain gaude matxakatuta kontu honekin, zakila ez bada tente jartzen urduri nagolako momentu honetan eta etzaidalako jartzen, edo niri zakila etzaidalako tente jartzen, edo helduegia naiz eta etzait jartzen tente lehen jartzen zitzaidan bezala, edo ez daukat zakilarik, baina matxakea da nire plazera hortik pasatu behar duela. Eta askotan, zakila tentez baldin bada jartzen, ni gizon bezala, sentitzen duana da,
ze plazerean arituko naiz zakilaz badaten jartzen. Edo galdetuko dio nire buruari, ni zurekin Maitalen arteko jolasean zer eskainiko dizut zakilaz badaten jartzen, eta orduan kuestionatzen dut elkartzeko nire gaitasuna, eta ere gehiago gizon bezala zakilaz basaitente jartzen, kuestionatzen dut nire gizontasuna. Zer gizona naiz ni zakilatze dela tente jartzen. Eta nik uste hau dela gizarte honek ezarri digun zigor zital bat, eta horrekin goaz, zama horrekin goaz. Zakila tente jartzeanean, zera beti Damoklesen ezpata horrekin agian egun batean ez zait jarriko, edo ez bazait jartzen, eta ez bazait zakila tente jartzen, ze hosti egiten dut nik. Eta terrible da nire ustez, ze plazerean eta Maitalen arteko enkontruan guztiz gozatu aldut eta izan aldut ni naizen gehiena zakilaren tentetzeri gabe. Baina hortan gabiltza. Buruka esako dago medio oanik egiteko zakila tente jarri gabe ere sexuaz gozatu dezakegula, ez? Bai, burruka asko, burruka bai, gizarte honek esartzen dituen matxakerien aurkako burruka, baina nik ezakit burrukaren bidez aurre egingo diogun honi, edo aurre egingo diogun kultiboaren bidez norbera bere buruarekin, bere gorputzarekin, bere gorputz osoarekin, bere sensazioarekin, bidai batean abiatuz eta sentituz, ni plazera izateko zakila baldin badago, eta zakila tente baldin badago oso ongi, baina hori parte bat baino ez dela, eta nire gorputza eta nire sensazioak hori baino askoz gehiago direla. Horretagako, nago beraren onagapena ezinbestekoa da, ez? Bai. Gehan bezalakoak onartzea eta... Claro. Eta horrekin lotuta dago da, ni neure burua onartzea, eta nola bizitzen dudan nik, niregan besteek nirekiko begira da. Ze niri besteek exigitzen baldin badiate eredu bat, edo hor izorratuta gongo naiz. Orduan hor norberak bere bidea egin beharko du, baina argi eta garbi. Ni ispilu aurrean nire burua ikusten duanean, euskeraz nire burua ikusten duanean, eta nire gorputza osoa ikusten duanean, ni zenbat eta onarpen gehiago izan nirekiko, zenbat eta gehiago maitatu ni nolakoa naizen eta zer naizen modukoa izan da, ze ni naizen, eta honen inguruan, hau da oso potentea, saldu dizkigut eredu batzuk, eta orduan izateko modu honena da, honela, edo beste eta emakumea izan da modu batekoa, gizona izan da beste modu batekoa, eta inor ez gara kabitzen traje horretan, inor ez dugu betetzen prototipo hori, eta orduan horrek egiten diguna da, sentitu ez garela baliagarriak, ez garela ederrak, ez garela bide horretan, ze polita izango litzateke joatea konturatzen, ni naizena baino ederragorik ezin dela izan, ni naizena naizelako, eta nire bizitza, nire mundua da nik naizen modukoa, eta nire gorputzak ematen dizkidan aukerak eta mugak eta hori da ni naizena. Baina, hortarako bai, bide luzea daukagu. Lagua jortzea eta etxagoetan egitea berdina da. Hori filologo bati galdetu beharko zenioke, ez dakit. Nuka izango nuka, ez, bokezu zagatuk, lagua jortzea zure buruakin egin dezakezu, edo paja bat egin, menstruazioa, edo zure burua ukitu, edo gorputza laztanu, sea. Baina lagua jortzea ja, niretzat esan nahi du. Bakatu, txortan egitea, niretzat esan nahi du
penetrazioa dagoela medio, ez? Bueno, nik jendeari entzuten diodanean larrua jotzea ere, nik uste penetrazioa eta eredu hori dagoela. Inkluso esango nuke gehiago, jendeak batzutan esategunean maitasuna egitea, eta niri ez zait gehiagire gustatzen hori, ze maitasuna egitea erabiltzen da ere esateko berdina. Bai. Penetrazioa, baina politago edo goxoago, baina penetrazioa orduan. Claro, niretzat maitasuna egitea da beste gauza da maitatzea, eta maitatzea da zaintzea, begiratzea, ikustea, zurekin eta egotea ni zure bitartez zu nire ispilu izan da, ni zure ispilu. Horan, baina gertatzen dena askotan, nire ikuste txortan egitea, larrua jotzea, maitasuna egitea, beti erabiltzen dira kopula adierazteko. Hau da, zakila vaginan sartzea, edo zakila ipurtzunan sartzea. Eta nire ustez, hau pena bada, ze beti leku berera eramaten da. Eta eramaten da, patroi horretara, kode horretara, gu biok gozatu behar baldin badugu nola, orduan, karo, gero depende, bakoitzak hitzak zer eta nola erabiltzen dituen. Egozen nik, hitzain behar baldin badugu penetrazioari buruz, erabil ditzagun hitz argienak. Zer nire batzutan, maitasuna egitea horretarako erabiltzen baldin bada, iruditzen zait, disimulatzen ari dela, bueno, penetrazioari buruz hitz egiten ari gara, pues hau da, kodea, hau da, inposatzen den kodea, eta beste gauza da, niri gustatu, ez gustatu, baina orduan, niri maitaleen artean txortan egitea, o larrua jotzea, edo maitasuna egitea, baino gehiago, niri gustatzen zen gehiago hitz egitea maitaleen arteko jolasari buruz. Jolastea. Eta jolastea da jolastea. Eta jolastea batez ere da, momentu bakoitzean asmatzen dugula zer eta nola nahi dugun egin. Eta gainera jolastu hitza polita da, bikote batean, jomaitea, guazen jolastea, ez? Oso polita. Niri pila bakoitzatzen zen, eta olekietan, nik olekiak idazten ditut, eta sarritan bukatzen dugu ohea, ez? Osea, egaikitzen mundu izolatu bat, bikote bat auketzen dela, ni eta beste mutil bat, mutila gustatzen zami, homosexualan, eta tratatzen ditugu gizartean ikusita ez dauden gaiak, empatia eta lako baloreak, agarrotasun batetik normaltasun bat bilakatuz, eta beti bukatzen dugu ohean, eta zuk ditu diozu jolasa, nik gehitzen diot gaueko kontzertua. Gaueko kontzertua, ze polita. Gaueko kontzertua ohea honetza dugula. Eta nik esango nuke gaueko kontzertua partiturari gabe. Hala! Utz dezagun partitura eta improvisatu dezagun. Indako guziazu pentsamendua, zehaztuko zen jarri horren, gaueko kontzertua ohea honetza dugula. Guk sortutako kopla improvisatuekin batea. Hoxe. Eta hori jolastea, improvisatzea da jolastea, eta musika sortzea da jolastea. Eta hori, ze polita den jolasean aritzen garenean. Oso polita da. Eta agegia maitasuna badagoela medio. Noski baiz. Liburuak idatzen dituzu hainbat gaien artean txiki, umeak ere bai badaude zuen liburuetan, ez? 2 liburu argitaratu ditut. Idatzi, ezakit idatzi ditudan, egin edo osatu ditut, argitaratu nuen lehenengoa neskak eta mutilak, norbera den bezalakoa, eta liburu horretan agertzen dira 20 piko ume eta gaztetxo,
eta orduan liburuak adierazten du neska eta mutil izatearen aniztasuna. Eta orduan umeen argazkiak agertzen dira, beraiek idatzitako testuak, eta gero hausnarketa soil batzuk, orduan nik nahiago dut pentsatzea liburu hori nik idatzi baino nik puzzle liburu horrek aur hoiek emandako piezekin puzzle bat osatuta egina dagoela. Eta nire ustez oso liburu polita da eta oso egokia aur eta gaztetxoekin sexu aniztasunaren inguruan hausnartzeko. Eta bigarren liburu argitaratu duana ere, hontan antzeko zerbait gertatzen zait, ezberdina beste hau da testua, eta da transitos liburua, aur eta gazte transexualitateari buruz, eta hor bildu ditugu naizen elkarteko 25 familiren kontakizunak, eta zentzu horretan berriz ere nik egin duana izan da puzzlea osatu, egia da liburuak bigarren parte baduela, non nik analisi bat egiten dudan kontakizun horietan zer adierazten diren gauzetatik, transexualitate, aur eta gazte transexualitatearen inguruko ezagutza egituratua sortzeko. Eta horiek bi liburu horiek dira argitaratu ditudanak momentuz. Ze buruan beste hainbat idazteko asmoa edo ametsa dut, baina nire burua azkarregi doa eta nire oinak eta nire eskuak polikiago. Orduan ikusiko dugu gauzatzen diren edo ez datozen horiek. Ni kezka bat daukat ez gaur ogoko gehan, negabeak nola gizarte bezala, nola erakutsi behar diegu sexuaren gaia negabeei. Hemen arazo batekin aurkitzen gara. Lehen esaten nuen, sexologia ez dago unibertsitatean karrera bezala, ikasketa egituratuak bezala, eta badago beste kontu bat, eta da eskolan sexu heziketa ez dela egiten. Egun bat egiten da. Edo 2 astetan 3 saio egiten dira, eta orduan gainera saio horiek egiten direnean, hitz egiten da arriskuetaz, eta gaixotasunetaz, baina sexualitatearen eremu zabal eta ederraz hitz egin eta hausnartu aldan guztia hori ez da inoiz aipatzen, bale? Neska eta mutil egitearen inguruan, eta maitatzearen inguruan, eta maitatzearen artea adibidez, hau Ovidiok idatzi zuen orain dela milaka urte Ars Amandia, eta garai hartan horren inguruan landu egiten zen. Gaur egun ez daukagu maitatzeko artearen inguruko ikaspen prozesurik eskoletan. Orduan erabekin zer egin, nik uste egunen batean lortuko dela gure gizartea konturatzea sexu heziketa nahitaezkoa dela. Eta orduan eskola sisteman dauden irakasgai guztien artean sexu heziketaren garrantzia eta hor parte izango litzateke. Eta bestela nerabekin gaur egun sortzen diran, arazo asko sortzen dira, eta orduan estintoreak hasten gara hartzen suak itzaltzeko, orduan desiratu gabeko haurdunaldiak ematen diran, eta ematen dira genital transmisioko infekzioen kontu guzti hauek. Eta orduan gurasoek eta hezitzaileek galdetzen dutena zer egin aldugu gure gazte hauekin. Igual, egin behar duguna da planteatu txikiak direnetik sexu heziketa egitea. Beste kezka badago gaur egun ere, gazte, nerabe eta haur guztiek telefono mobil bat daukate, mugikor bat daukate telefonet, eta hori da ordenadore bat, eta ordenadore horretan munduko pornografia guztia dago ere. Eta orduan kezka handia dago, gaztetxoek pornografia konsumitzen dutelako, eta orduan pornografian agertzen diren balore guztiak eta orduan egiten da kritika zorrotz bat pornografiarekiko. Orduan pornografiari buruz nik uste hausnarketa asko egin ahalko liratekeela, baina ni pentsatzen duana da, baina zer gizarte klase gaude, gaztetxo eta aurrei sexu heziketarako ezer ez diegula ematen, eta orduan haiek bilatzen dute, poltsikoan dutena, eskura dutena, eta orduan pornografia dute. Orduan niretzat pornografiak ekarri aldituen arazoak edo arazoetaz gain, nire ajola zeidana da pentsatzean, guk helduok aur eta gaztei ez diogula ezer ematen
bere sexu heziketaren prozesu horretan. Eta orduan, ez da hainbeste arazoa pornografia, arazoa da guk ezer ez diogula ematen. Eta ezer ematen ez digunean, pues beraiek hartzen dute, eskura dute. Pero beraiek bilatzen dute bidea, bai. Eta orduan bide hori ez zaigula gustatzen, bueno, baina arazoa ez da hainbeste hori ez bazaigu gustatzen, arazoa da zergatik ez diegun ematen guk, jateko ematen dizkiegu elikagai osasuntsuak, eta pentsatzen dugu jan behar dutela, eta ni zerrakit, emozioaren inguruan, pentsatzen dugu emozioen inguruan, ezitu behar ditugu, emozioen kudaketa, bueno, pues, sexualitatearen inguruan ere. Eta gaur egun ez dugu egiten. Pornografia ona da. Pornografia da ona edo txarra zertarako konsumitzea diot. Ikusten da tabu bezala, baina norberari plazera ematen badio zerbatik ez. Claro. Eta hor beste hausnarketa batzuk egon daitezke atzean, pornografiaren produkzioan ze baldintzak ematen diren, ze gertatzen da, emakumeen esplotazioa, bortizkeria transmititzen dela pornografiaren hainbat edukietan, ze beste batzuetan ez. Horran, horre hausnarketa asko egon daitezke, nik adibidez gaztetxoekin argi ikusten dudan gauza da, gaztetxoek edo gaztetxo askok nahi izaten dute gorputz biluziak ikusi. Eta nahi dituzte ikusi kuriositateagatik, batetik, eta bestetik plazera sortzen dielako, eta pubertaroa hasten danean eta gorputz, eta adibidez hori gorputz biluziak ikusteko, edo eta zer esango nuke, gorputz biluziak elkar lastantzen, elkar maitatzen, horretarako gaztetxo askok joera dute eta nahi dute gu gaztetxoak izan ginenean izan genuen bezala, edo gaur egun eduki aldugun bezala, eta hori nun aurkitu aldute soilik pornografian. Eta pornografiak askotan zakarra asko ekartzen du ere. Baina eske guk ez diegu ematen besterik. Bueno, nire esan behar dut ezagutu dituzela pornografia produkzio oso onak, kalitatezkoak eta horretara dedikatzen direna aktore pornoekin eta horretarako dedikatuta daudena Ameriketan adibidez asko zaintzen dute produkzio horiek. Gero baldin badago bideo batzuk zure mobilakin egindakoak, ejakulazio bat egiten niretzako hori ez da pornografia, niretzako bideo kaka bada. Bai, eta hor, gero, gustoen arabera, baina niri honekin ere beste hausnarketa bat etortzen zaidana da, zergatik zinema aretoetan proiektatzen diren pelikula horietan, gertatzen dira batzutan gauzak, tristura sortzen dizutenak, poza sortzen dizutenak, maitasun historiak, rebindikazioa dutena, zergatik pelikula komertzialetan ez dira gorputz biluziak ikusten, elkar lastantzen, zergatik momentu batean erabakitzen da industria zinematografikoan hori kanpo gelditu behar dela eta orduan horterako soilik da pornografia. Eta ni pentsatzen ze polita izango litzateke eta badaude, baina oso gutxi pelikula komertzialak nun agertzen diran eszena horiek eztitatu egiten eztitatu aldutenak ikuslea. Eta ni pentsatzen askoz politago izango zen zinema pelikula komertzialetan mota guztietako egoerak aurkezten diren bezala, baina izatea iristea pelikula momentu batean eta enroiatu behar direnean hasten dira musu ematen eta orduan itzaltzen dira argiak eta jazta gai hori gorputzekin zerikusia duena, plazerekin zerikusia duena, eszitazioekin zerikusia duena tabua dalako edo obszenoa dalako, eta obszenoa esan nahi du eszenatik kanpo gelditu behar dana. Eta batzuk erabaki dute gai hauek eszenatik kanpo gelditzen direla. Pelikuletan, konversazioetan ere, eskoletan ere,
plazerekin, estitazioekin, maitatzearen artearekin zerikusiaren guztia, hori isilean egin behar da, ilunpetan, eta badirudi orain dela 100 urte, Elizaren pekatuen garaian, larrua jotzen zanean, begiak itxita eta tapatuta inork ezer ikusteko entzuteko ez bertan zegoen, ez. Orduan, pues hori da daukagun panorama. Pelikula bat ezagutzen den Espainiara El Autor pelikula edakin Ezagutzen. Da Javier Gutiérrez protagonista eta bakarrik bizi da berpisuak bera idazlea itzen du eta hori eta ez dena baten ikusten zaio idazten biluzik. Aber de laue eta edo zakila ikusten zaio ute baiez baina pixkaba eredu hori gehiago egopeako duke. Bai, eta batzutan gorputz biluziak ikusten dira pelikuletan, baina adibidez, zakiltente bat pelikula batean, pelikula komertzial batean, zaila. Nik ez ikusi, Hemen alteratzen bada, zaila, edagotente, ipariozen, Eta hori bai gero, zera peli porno gehienetan, zakila beti dago tente, eta orduan eredua da, hori ikusi behar ez dana, gero pornografian erakusten da, eta saltzen dana da eredu bat, eta gorputzak ere, ateratzen diren gorputzak erakusten dira, eta zakila tente, eta orduan lio horrekin gabiltza, heziketa gutxirekin, referentzia gutxirekin, pornografia asko eta tabu asko. Eta tabu asko, utzeko beste gako bat jatzen. Nuski baietz. Prostituzioa. Zer da prostituzioa? Hemen gaur egun eztabaida beroa da. Prostituzioa da norbaitek eta kasu gehienetan, baina ez beti, emakume batek kobratu egiten duela bere gorputzarekin interakzio bat laztanekin. Kuriosoa da, askotan berriz interakzio hori larru jotzera joaten da, eta orduan honi buruz hitz egitean askotan esaten da, dira emakumeak bere gorputza saltzen dutenak. Eta orduan hau patriarkatuaren zera bada. Nire ustez hausnarketa oso konplexua da. Nik uste denok lan egiten dugunean, saldu egiten dugula gure gorputza edo gure adimena saltzen dugu, gure trebetasunen bat saldu egiten dugu. Egia da, bizi garen gizartean eta gizon eta emakumeen artean ematen diren desoreketan eta egon daiteken bortizkerien inguruko hausnarketan, danak oso konplexua egiten. Niretzat oso importantea desberdintzea, trata de blancas esatean, edo behartzen danean jendea prostituziora, eta hori ez danean. Eta askotan horren inguruan ere hausnarketa ez da erreza, ez da simplea, porque erabakitzen duena, bere kabuz ere erabakitzen duena prostituziora dedikatzea, noraino dago hor askatasuna, bizitzeko dirua behar baldin badu eta beste aukerarik ere ez baldin badu, baina prostituziora dedikatzen dana, edo kajera dagoena supermerkatu batean, ez dakitzen bat ordu sartzen, eta soldata oso txarratekin. Orduan, nire sentsazioa da, prostituzioaren inguruan egiten diran hausnarketa guztietan, berriz dago, gorputzak eta plazerrak eta horren inguruan dagoen zikinkeri guztia hausnarketak zikintzen. Orduan niri zaila egiten zait prostituzioaren inguruan zentzuzko hausnarketa bat egiten iruditzen zaidalako zikinkeri asko dagoela hortan eta bizigaren gizartea eta gizarte honetan gizonek zeleku okupatzen duten eta emakumeek zeleku okupatzen duten. Orduan, hori. Bestalde informatika ere ikasi zenuen, ez? Bai. Zergatik. Pues hori bere garaian erabaki nuen, garai hartan,
informatika ikasizkero lanpostua nolabait seguru izango zala informatikaren estandarretan, eta orduan nire amaren alde praktikoena hartuta, ni nintzen sartu ikastera berdin arte ederrak, psikologia, pedagogia, antropologia, filosofia, biologia ere halko nuen ikas, edo informatika, eta aukeratu nuen informatika, eta bide horretatik sartu nintzen, baina informatika ikasten ari nintzen hartan ere, aisialdian ezitzaile bezala nenbilen eta eziketa kontuetan murgilduan nengoen, eta orduan hasi nintzen ere sexologia ikasten, eta orduan bidean hitzak egin ditut nik nire bizitzan. Informatikarekin jarraitu nuen, lizentziatura amaitu ondoren doktoradutzare egin nuen, eta tesia ere egin, eta sartu nintzen irakasle, ikerlari eta irakasle, gaur egun hori da nire lanbidea EHUn, informatikako fakultatean. Eta orduan, iruditzen zaite arlo apasionantea ere, eta gaur egun nire lanbidea, informatikan fakultatean irakasle. Zeintzuk dira zure eguneroko kezkak enplegu? Hain más pillao. Nire eguneroko kezkak. Zer kentzen dizu loa? Vale, galdera... Zaila. Bueno, hor... Claro, galdera zaila baino da galdera konprometitua. Orduan baina... Horran, adibidez, zer kentzen didan loa, batzuetan loa kentzen dit, nire alabekin ditudan kontuak eta zailtasunak, ezakit bereak, haienak edo nireak, eta batzutan horrek logurea kentzen dit. Edo batzutan logurea kentzen dit ere, nik proiektu askotan sartuta nago, eta proiektu horien emaitzak edo logureak kendu baino, askotan logureak kentzen dit, proiektu horietan beste pertsoneekin interakzioetan nik sentitzen dudanean gauzak itxi gabe gelditu direnean, edo gaizki egonen bat gelditu danean, beste pertsonengan edo nigan, adibidez hori da gauza bat, azken garaian loa kentzen didana, ez? Sentitza, pertsona hau ez da gustora gelditu gertatutakoarekin, ez dakit nik egin alnuen oberena egin dut, edo niz naiz gelditu gustora honekin, horrek kentzen dit logurea. Eta gero badago ere beste kezka bat, esan diazu zeintzu dira nire kezka, nire beste kezka bat, eta joditzen dit hau esatea eta aitortza, baina burruka bat dut nik nire buruarekin, oaintxe 50 urte bete ditut, eta... 50? Mende erdia. Eduzu emate. Eskerrik asko. Eta horrekin adibidez, badut nik nire burruka bat edo nire kezka bat, eta espero dut, ahalik eta lehen burrukatzeari ustea, ze burruka galdua da, ze nire burruka da, eta nire kezka da, gauza batzuetan ez dudala zahartu nahi. Gauza batzuetan ikusten dut nire gorputzean aldaketak daudela, edo sortzen direla kontu batzuk, eta orduan horrekin burrukatua nabil, eta batzuetan horrek logurea kentzen dit, eta argi dut, ez dala nire gorputzean dagoen, gakoa ez dagoela nire gorputzean, gakoa dago nire adimenean, bizitza aurrera doa, gauza pilo batetan ni superpozik nago eta pentsatzet, ze ongi, ni sentitzen dut, oain dela 10 urte edo, ni sentitu nuen lehenengo aldiz, oain enteratu naiz bizitza zertaz doan. Eta orduan, hau da, gozada bat, nik hau bizi nahi dut, eta oran gauza askotarako oso pozik eta ederki bizitzen dut bizitzak eman didan ez dakit, esperientzia eta jakinduria bizitza goxoago bizitzeko, eta horrekin lotuta dago beste sensazio hori, hostiaz, gorputzan, karrozerian, edo tuberietan gauza batzuk faiatzen hasten dira, eta itokinak nun daude, eta erreparatzen, eta honekin nago pixka burrukatua,
eta honek sortzen dizkit batzutan kezkak, eta hori nahiko nuke lortzea ez keskatzea. Hobetu. Bai. Zer musika entzuten duzu? Orain nire etxean esango zuten, beti musika berdina, orain entzuten duan musika batez ere da, Popatik taldearekin egiten ari garena, eta orduan behin eta berriz entzuten nabil kanta horien afinatzeko, eta orduan hori, bestela bueno, ez dakit, denetariko musika entzuten dut, kantautoreak gustatzen zaizkit, musika klasikoa batzutan entzuten dut, gustatzen zait, eta gehiago entzuta gustatuko litzake, baina eta, bueno, ez dakit, kantautoreak, musika modernoa ere, eta pixka denetarik. Zer da Popatik proiektua? Popatik, hau da bizitzaren beste enredo bat. Nik nahi nuen, bueno, orain dela urte bat, bi urte, erabaki nuen aingeru, ez zaitez enredatu gauza gehiagotan, ze lehen esan dizut hainbat liburu proiektu dauzkadala inguruan, eta badago bat bereziki horrekin sartu nahi dudana, eta orain dela urte pare bat, esan nuen, ez sartu enredo gehiagotan, liburu hori egin nahi dudalako. Baina bizitzak enredatzeko aukerak ematen dizkit, eta ni ez da inbeste enredatzen naizela, baizik eta enredatzen dudala, eta enredatu hitza polita da, enred esas sareak enredatzen ez, eta horan Popatik da proiektu poetiko musikala, Ekaitz Goikoetxea eta Xabier Kreuetekin, Ekaitz Goikoetxea bertsolari eta sortzailea, Xabier Kreuet kantaria, enredatu naiz haiekin azkeneko urtean, kanta bat elkarrekin egiten hasi ginen, ipuinetan ez bezala, orain dela gutxi argitaratu duguna, eta kanta hori egin ostean, pentsatu genuen, bueno, eharra zela egindako kanta oso gustora elkarrekin egon ginela, nolabait esateagatik, maite mindu ginen, hirurak egiten ari ginen hortan, maitaleen arteko jolas bat zan gainera, jolasten ari ginelako, sortzera jolastu gainera, edertasuna sortzen aritu, eta horra momentu honetan dauzkagu 10 kanta, grabatuta gehiena gauza gutxi batzu falta dira estudioan grabatzeko, eta orduan asmoa dugu udara aurretik kanta pare bat, single pare bat argitaratzeko, eta iraian kanta bilduma edo diska oso argitaratzea, eta asmoa ere ikuskizun poetiko musikalak egitea. Ze polita. Niri hala iruditzen zait, eta ni disfrutatzen nahi naiz pilo bat, eta hain kanta ederrak egiten ari garen, Entzuteko gogoan ditut. Mira, gero nahi baduzu, baina hau amaitzen dugunean elkarrizketa, jarriko dizut. Baina ezin dut jarri, orain grabatzen ari zarela, hau mantendu behar du sekretu sumarial. Gero entzun du. Bai. Gero maio, mila etortzea gati benetan. Mila esker zuri gonbidatzeagatik, oso gustora egon naiz. Bidaliko nago, agur bat gure ikusi. Bai? Agur. Ondo bizi, asko gozatu eta asko jolastu. Eta asko maitatu. Bai, mesedez. Agur.